UPNren egoitzatik pasatuz egin genuen mobilizazio oso ona azpimarratu nahi dugu. Joan den asteartean kongresuan pentsioen balio handitzearen inguruan izan zuten jarrera ezkorrak erantzun azkarra merezi zuen. Hala egin genuen eta emaitza oso positibotzat jo genuen. Gaur daukagu estatuko herri eta komunitateetako pentsiodunen plataforma eta mugimenduei buruzko informazio ohar laburtuta. Urriaren 27an diputatuen kongresuak bertan bera utzi zuen PP, Vox, Junts eta UPNren eskuindarren eta ultraeskuindarren kontrako botoekin gobernuaren errege lege dekretua 2026ko pentsioen igoera jasotzen duena. Eraso hori otsailaren 20a baino lehen behar bezala konpontzen ez bada, pentsiodunen plataformak eta mugimenduak otsailaren 23an astelena aterako gara kalera. 2018ko urtarrilean egin genuen bezala. Eta dei egingo diegu pentsiodunei kalean borrokatuz lortutakoa irmo defendatzeko eta hobetzeko. Ez da atzera pausorik ere pentsio publiko duinak.